Beno, batena prest. Atxaldeko saioari hasiera emateko, lehen proba. Tximeleta estiloan. 100 metroko distantzia, beraz, 4 luze egin beharko dituzte. Marka honen goizean Gomez Sanzek, favorito Tomas Berjueben lehen kaletik. 25ko piztinan beti izaten da garrantzitsua irteera eta biraketa, baina oraindik ere garrantzitsuagoa 25ko piztinan 3 aldiz bultzatzen dezulako pareta, ez? Orduan biraketa oraindik ere garrantzi handiago hartzen du. Gauza bat da abantaila izatea biraketarengatik, baina bestea biraketa ondo egitea. Ondo egitea, hori da. Horrek ere kalterako ere izan daiteke. daiteke. Batzuei mesede gehiago egiten die, beste batzuei baino. Ikusten dugu, ez, lehendabiziko kaletik, Berjovenek lehendabiziko postuan eman du biraketa. 37an pasada, 75 metrotan, dagoitzeko marka erraz hobetuko du, ez? 54, 74, goizeko marka onena, gero hemen marka asko daude hobetzeko, lehiaketarena. Hori da, 52. Mundukoa, Europakoa, 42 egin du. 52. Txapelketako marka egin du, Eumeneko batengatikan. Beraz, aurrekorra dugu. Bai, Todorovicek zuen marka, eta Euneneko batean hobetu du. Protagonista, Tomas Berjueben, lehen proba eta lehen marka, ez da azkena izango. Eta puntu mordoska bat emango dizka, marka honek. Gero hori beste kontua da, nork irabazten duen hainbeste proba pasata, hainbeste igerilari bakoitzak nola lortzen dituen puntu horiek, eta hori izaten da... Irizpide asko izaten dira hor kontutan hartu beharrekoak. Tabla bat izaten da finak. Nazioarte mailako federakuntzak duen tabla bat. Eta horren arabera, puntuak eskaintzen dira, ez? Munduko marka ona, munduko errekorraren arabera, tabla bat egiten da. Hortxe ditugu denbora, Tomas Berjoebenek egin du markarik onena, 52